Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Eba Azpilikueta dugu gurekin platoan. Artista paregabea eta lagun ona. Berak kontatuko digu nolakoa izan den bere esperientzia antzerkian eta baitaren zergatik den garrantzitsua artea orokorrean gure gizartean. Ongi etorri, Eba? Eskerrik asko, Itxaso. Zer modu zaude? Oso ongi. Pixkat urduri edo ez? Pixkat urduri, bai. Esan behar dut urduri nagoela, Zure lehenengo elkarrizketan, ez? Telebistan. Hori da. Eta, nago superpozik hemen egoteaz, por fin, lortu izana zu hemen egoteaz. Gainera, zu, bai, gontzarela beti Iruñean, ez? Antzerkia egiten, Iruñekoa zara. Bai. Ez, Altsasukoa zara, Altsasukoa naiz, Bai. Baina bizi naiz hemen. Altsasun jaioa, bai. Eta bizi naiz hemen. Bai, zara hemen. Eta antzerkiarekin hastearena, Altsasun egin zenuen hastapen hori edo Iruñean izan zen? Izan zen Iruñean. Bale. Osea, txikitan aski saltxeroan nintzen, ez? Eta beti gauzak egiten nengoen, baina Altsasun nik ez dut gogoratzen gutxienez, baina ez egoen antzerkirik. Orduan, ni bai beti nengoen dantza egiten, playback egiten, eta gauza horiek montatzen lagunekin eta hori, ze hori bai zegoen, baina antzerkia, baina antzerkia ez zegoen, ez. Bale, baina bai zinela bai saltxera hor, zeunden hor dantzatzen, kantatzen ezagiz ez? Disfrutatzen. Bai, betidanik, beti saltxa guztietan, edo, igual eskolan bai egin nituen antzerki batzuk, baina ez zegoen klase bat edo horrelako zerbait. Ez. Eta orduan, noiz izan zen momentu hori izan zenuela, baina ni antzerkia egin nahi dut, edo nola izan zen hori? Begira, etorri nintzen ikastera Iruñera, ez? Eta ikasi nuen integrazion soziala, ezakit nola esaten euskeraz, baina ikasi nuen hori eta bukatu nuen. Eta bapatek... Unibertsitatean ja? Ez, zen gradu superior bat edo. Eta bukatu nuen, eta nengoen hemen Iruñan bizitzen lagun batzuekin eta hori, eta pentsatu nuen, eta orain zer egingo dut. Eta bapatean elkartu nintzen Altsasuko neska batekin hemen Iruñan, eta esan zian, akizu antzerki eskola bat dagoela hemen, eta ezaki nola, eta esan nuen, txika, frogatuko dut. Zagatik ez. Eta joan nintzen, eta begira altxorra aurkitu dudan, Itxaso. Ostras! Bai. Osea, que ja superheldua zinela, 18 urterekin edo. Ez, gehiago. Osea, 20 urte nituen edo sartu nintzenean antzerki eskolan. Ostra, eta momentu horretan arte, bakarrik, plazerraz, ez? Osea, egiten zenituen, zure pertsonalitatean bai zegoen horrelako puntu hori, ez? Baina antzerkia inoiz ez. Inoiz ez. Ez. Momentu horretara arte, ez nuen inoiz egin antzerkia. Ez. Osea, betidanik, egon naiz antzerkia ikusten eta ezakit gauza horiek beti gustatu zaizkit, baina antzerkia egin ni aktorea bezala, inoiz. Inoiz ez. Ez. Izan zen deskubrimiento bat ezakit, bai. Pues, eta neska hori nola, ze begirada ona edo izan zuen, zuri errateko, hau dago, Osa, igual, zure profila ikusita ikusten zuen, igual zu horren kajatu zenzakela edo? Bera egon zen antzerki eskolan. Hitz egiten, zer egiten ari zara, ezakit nola, eta esan zidan, ni egon naiz hemen, eta oso gustora, eta, bai, badago. Eta benga, joango naiz apuntatzera, eta hori oso esperientzia polita izan da, bai. Eta hori zen 3 urteko gradu moduko bat, ez da? Eskolan? Bai, 3 urteko gradu moduko bat. Eta gero, edo noiz ikusi zenuen momentua gero ja profesionalki hori, ez? Zure lanbidea edo bihurtzeko? Begira, sorte handia izan dut, Itxaso. Ze, atera nintzen eskolatik, eta ja, azkeneko urtean proposatu zidaten lan bat. Orduan, Jarleku konpainian, ja. Osa, zauden konpainian? Bai. Hala? Bai. Orduan, atera nintzen eta justo neska bat atera behar zen, eta esan zidaten hori sartzeko, pertsonai bat egiteko, eta nik, joan nintzen frogak egitera, eta esan zidaten baietz, eta sartu nintzen Jarleku momentu horretan. Osea, sartu nintzen antzerki eskolan 2004an,
eta 2007an Ja, zeunden, ateratzen nintzen urte horretan janengoen jarlekun. Ostras. Numenak espektakularekin. Orain Ostra, eta numenanek, hori da, jarraitzen duzuen numenekin, ez? izan dira 1000 bertso, bai. Ostras. Eta elenko desberdinak eta hori, eta bueno, egin ditugu gauza berriak, baina nola da euskal mitologiako ipuin bat, oso ongi funtzionatzen du, urte batzuk egonda hor, baina batean berreskuratu genuen eta oso ongi funtzionatzen du eta horretan gabiltza. Ostras, Oraindik. osea, que horrela izan zen. Bai, horrela izan zen. Eta gero ere, atera nintzen, eta ja 2008an hasi Vale. nintzen antzerki eskolakoekin Gaiarren Cervantes ziklo bat egiten, bakizu El retablo de las maravillas, egon Vale, dela bai. 11 urte hor Gaiarren, eta hori Iruñeko eskolak joaten ziren ikustera, urtero, eta zen, hori ja, osea, Eskolekin egiten zen zerbait, ez? Hori da. Piskat, bueno, pedagogikoagoa edo horrelako... hori da. Vale. Eta horrekin ere sartu zinen orduan. Bai. Ze zu beti ere izan duzu horrelako lotura baita ere, claro, integrazio soziala edo ikasi zenuen ez? Horrelako lotura baita ere antzerkia eta hori beti izan duzu hor uztartze bat, ez? Hori da nire super helburua. Bai, nire gustatuko litzaidake hori, egitea antzerkia, baina antzerki soziala. Beti ez, gai interesgarri batekin edo zerbait kontatzeko edo gero umen edo helduen edo gazteen artean zerbait lantzeko helburu horrekin, ez? Niri antzerki soziala gustatzen zait. Antzerkia ja soziala da normalean, ez? Beti dauka zerbait kontatzeko, ez? Baina, bai, lanbide horiek elkartu, hori niretzat da amets bat. Gero, baita ere batutan komentatzen dugu, ze puntutara arte izan behar duen antzerkia gizartearekiko konpromesu hori, ez? Bai. Zu esan duzu, badaudela ja konpromesua ja antzerkia den moduagatik, ez? Baina, zuk zeu duzu, beti izan behar duela horrelako lotura estu bat edo izan daiteke ere entretenimendu hutsa edo... Izan daiteke entretenimendu hutsa, bai. Eske, pentsatzen dugu orain bai, gertatzen ari da hori, ez? Proiektu guztiak izan behar dituzte atzetik ere beste proiektu edukatibo bat edo sozial bat edo gia didaktiko batekin eta hori niretzat superongi dago, ze da oso polita, baina ere dago antzerki bat ongi pasatzeko, ez? Joateko, farra batzuk botatzeko eta deskonektatzeko eta listo, ez? Besterik ez. Naiz eta zure kasuan adibidez antzerki soziala edo gizarterekiko oso lotuta dagoen antzerki bat egitea gustatuko litzaizuke. Bai. Ulertzen duzu beste antzerki mota batzuk egon daitezkela eta lekua dutela baita ere, ez? Bai. Eta zure kasuan zein izan da antzerki obrarik horrela kutxunena edo garrantzitsuena edo batutan zaila da aukeratzea, ez? Bai. Baina ez dakit horrelako, bitxia izan dena. Bai ala bai, etxerik txikiena niretzat izan da oso lan berezia eta izan da niretzat klik bat nire bizitzako esperientzian aktorea bezala, ez? Ze elkartu nintzen Rosa Díaz da zuzendaria, obra horretako zuzendaria, eta niretzat da, ez dakit, superwoman bat. Osea, bai, eski ikasi dut berarekin pila bat, da emakume oso potentea, osea, kontrolatzen du dena, eta bere lan modua da zorrotza, baina polita, baina sakona, baita ez dakit izan da, oso, ez bakarrik bai, lortutakoarengatik edo, ez? Baizik eta prozesua. Bai, izan da oso potentea da, izan da nik ikasi dut pila bat. Eta hortik harrapatzen dituzu ere zuk erramientak gero lan egiteko, gero beste lanak hartzeko eta beste modu bat, edo beste puntu batetik, ez? Bai, tresna moduak edo, ez? Karo, ze batzutan antzerkia maidari geratzen da, ez? Prozesua dela, ikaste prozesu amaigabe bat, ez? Azkenen badirudi ez eskolatik ateratzen zarela eta jazarela aktoresa edo, baina gero, karo, prozesua oso luzea da, ez? Eta oso gutxinaka lortzen dituzu baliabide horiek, tresna horiek gero zure lanetan ez erabiltzeko. Hori da, eta oso garrantzitsua da, gainera, irakasleek daukat dituzte azterketak eta aktoreek ere egin behar ditugu gauzak berriak eta
gure teknikak berreskuratu behar ditugu, ez, edo hobetu edo, ez? Osea, teknika desberdinak frogatu behar ditugu, gehiago ikasteko eta gauza berriak ikertzeko edo... Ze bestela, azkenean nik ere, osea, taulek eman didate, karo, asko, ez, esperientziak, bai, ikasketa da, ez baita ere, esperientzia hortaula gainean egotea, ez? Niretzat izan da kriston ikasketa, baina gero ere, pasaren urtean adibidez hasi nintzen pentsatzen, edo orain dela 2 urte edo hasi nintzen pentsatzen. Egin behar ditut ikastaroak ere gauza berriak bilatzeko edo, ez, azkenean, zuk beti tiratzen duzu zure gauza, ezakit, ja dituzu gauza batzuk oso... Maestria su librillo, ez duten moduan, ez? Dominatuta eta beti tiratzen duzu hortik, baina, karo, bilatu behar dituzu gauza berriak. Ze antzerkia oso ondia da eta oso gauza asko daude ikasteko, ez? Prozesuan. Aurten elkartu garela kurtso pila batean, ez? Bai. Azkenean, ez? Eta esaten zenuen, kontatzen zenuen, eske nik behar dut ere, ez? Baita ere, zure klaseetarako, ze baita ere antzerki klaseak ere ematen dituzu, bai. Eta horretarako ere baliabide politak dira, ez? Gero aurrekin eta ere praktikan jartzeko, ez? Kurtsoak hartu gero zu ere. Noski baietz. Bai, egin behar dira. Beharrezkoa da. Bai, beharrezkoa. Eta orduan esango zenuke Rosa Diez izan dela zuretzat maisu moduko bat zure ibilbide honetan? Bai. Daukat emakume hori bestal batean ze izan da benetan, eske egin genituen fase desberdinak eta izan zen prozesu ez zen hain azkarra izan, ez? Batzuetan ematen dizute tekstu bat eta ikasten duzu memoriaz eta joten zara eta 3 astetan montatuta, ez? Ja badakizu. Eta hori zen beste gauza bat, lehenengo pentsatu genuen gaia. Gero ere, sartzen zarenean prozesuan ere, zure gauza jartzen badituzu. Prozesuaren parte izan, ez? Hori, prozesuaren parte izan niretzat garrantzitsua da. Eta niretzat hori da nik bilatzen dudana. Zure zatitxo bat jartzea horrez, edo zure hitza ateratzea horrez, eta egin genituen, geneukan tekstu bat, Maialen Diazen tekstu superpolit bat, proposamen oso polit bat, eta horrekin hasi ginen, baina gero aldatu genuen tekstua, gero improvisaketak egiten, Maialenek hartzen zituen apunteak, eta gero Rosarekin, izan zen oso talde polita oso... Kolaborazio prozesu bat edo, ez? Hori da, eta zatitxo bat izan zen irailan, gero posatu, ez? Eta gero hartu genuen berriz azaroan, gero, izan zuen bere denbora, sukaldatzeko. Bai, karo, ez? Esaten dute baita ere, ez? Sukaldean beti egon barrera lasai, ez? Eta pazientziarekin ez, gauzak azkarregin, ez? Antzerkian igual berdina. Hori da. Eta non egin zenuten hau ze, karo, azkenean, Rosa Granadakoa da, ez? Bai. Maialen ere Madrilen zegoen, zu hemen Iruñan, nola elkartzen zineten edo egiten zenuten horrelako barnetegi moduko batzuk edo? Pues bai, horrelakoa izan zen, bai. Ze hasi ginen Ireiarekin hemen, Jarleku konpainian, hortik atera zen, eta hori 2 aktoresa ginen, Laura Villanueva eta ni, eta gero, David Laine da Jarlekuko bost, esaten dugu bezala. The boss. Hori, gaia zegoen hor. Errefuxiatuen gaia, ez? Hori da, errefuxiatuen gaia zen guretzat nahi genuena. Eta hortik ideiak ateratzen hasi ziren, eta gero gero izan genuen, bota genuen ideia Rosari, eta berak esan zuen baietz, badakizu Rosak egiten dituela antzerkiak oso konprometituak, gerrari buruz beti, eta egiten du antzerki mota bat oso berezia, ez? Osea, gaia zailak sartzen ditu bere antzerkietan. Eta batzuetan pentsatzen dugu, umeentzat bakarrik egin behar ditugula gauza politak, divertigarriak, noski baiet, politak ere bai da, etxentzikin ere da polita, oso polita da, oso polita. Baina bizitzan ere gauza gogorrak daude, ez? Eta ez dugu beldur hori izan behar gauza horiek kontatzeko, ume horiek hasiko dira eta gero aurkituko dituzte zailtasunak bizitzan eta hitz egin behar dugu haien hizkuntzan, ez? Osea, horregatik etxerik txikiena azkenean da gogorralde batetik, da drama moduko bat,
pixka tristea, baina gero dauka komeria. Claro. Eta gero... Eta xamurtasun hori, ez? Hori da. Eta gero bi protagonistak dituzte daukate erlazio oso polit bat, ez? Eta, bueno, gero umeak adin bakoitzean fijatzen dira Bai, gauza batzuetan. gauza edo, ez? desberdinetan, Claro. ez? Pues agian 6 urtekoak geratzen dira emozionalki gauza hoiekin, besteok ja 11 urtekoak ja begira, ikusten dituzte beste gauza batzuk, helduentzat ere da, Bai, ez? bai, bai. Gero umeak joaten dira etxera galdera batzuekin. Claro. Eta gero mailan hitz egin dezakete haien gurasoekin gauza batzuei Horiei buruz, ez? Claro, bai, bai, bai. Egia da hori ere, askotan hitz egin dugu ere hemen, ez? Aurrak ez direla tontoak, ez? Eta hausnartze prozesu sakonak egin ditzazketela, ez? Eta horrelako gaiak ere haientzat direla. Hori ez? da. Eta esan duzu moduan, ez? Haien hizkuntzatik eta haien mailan, ez? Haien adinetarako egokitua, baina Noski bai, ez? Hori da, begira, prozesu hontan izan ditugu etapa desberdinak, ez? Orduan bat zen Iruñan, beste bat Granadan, gero Rosatorri zen Iruñara, eta joaten ginen nola dena tiki egiten, ez? Estenografia, bueno, ja bakizu gauza guztiak. Eta prozesuan ere egon zen bilera bat ere ikastetxe batzuekin Vale. historia frogatzeko lehenengo. Claro. Orduan, guk jolas bat proposatu genuen, ez? Haiek epaileak izatea. Eta gero bukatu egin genuen antzerkia, eta bukatzen genuenean, pues, hasten ginen, zer gustatu zaizue, zer ez duzue ulertzen, zer da zuentzat garrantzitsua edo arropei buruz ere, osea, haiek ziren zuzendariak bezala, ez? Orduan oso esperientzia polita izan zen. Eta 11 urteko mutiko batek esan zigun, eskerrik asko historia hau kontatzeagatik. Osea, haiek ere eskatzen dituzte gauza horiek. Oso polita izan zen, bai. Momentu hori, bai, haiekin. Oso polita. Karo, haientzat ere ez, sentitzen dira baita ere, bueno, pues ni zerbaiten parte naiz, ez? Eta entzuten naute, eta nire hitza balio du, ez? Eta baloratzen dute nik daukadan adimena, ez? Horrelako gauzekin. Noski baietz. Bai, bai. Eta horrekin ere joan zineten fetenera, ez? Bai. Eta fetenen irabazi zenuten saria. Bueno, irabazi zenuen saria, ez? Bai. Eta nola izan zen esperientzia hori baita ere? Bai, itxaso, kriston sorpresa izan zen. Osea, kriston sorpresa. Ez genuen, vamos, espero, bat ere espero. Baina merezi du, ostras, obra polita da, oso polita da, ez oso samurra, eta maitasun handiarekin egina, nabari da hori, ez? Noski baietz, nabari dela. Osea, horregatik ere gaude maiteminduta obra horrekin, ez? Osea, egiten dugun bakoitzean bidaia bat da, emozionalki, eske da pasada bat egitea hori, historia hori egitea. Niretzat da oso lan polita. Eta, bueno, pentsa, antzeztu genuen ostiraleko 5etan, eta ja jaialdia bukatzen zen ostiralean, eta sari banaketa zen 6etan. Eta pentsatzen genuen, gu gaude hor, elakola delakola, osea, bueno, ez dugu ez zerri irabaziko. Egin genituen 2 pase goizean, eta gero geneukan pase bat arratsaldean. Bukatu genuen, eta izerditan, kolas mailikaz, eta jertxearekin jarrita, jaitsi ginen, eta izerditan, pues... Ikustera, sariak, a ber, nor jasten zuen. Eta batean begira ze sorpresa. Eta izan zen taldeko saria, bai ala bai, ze beste... Zen lanagabez, zu, ez azkenen jaso zenuen aktoresa onenaren edo saria, ez? Baina diozu, zuretzat dela talde lana ez, beste lanagabe. Noski baiez, beti taldearen lana da eta gara ekipo bat eta hori da ere niretzat oso garrantzitsua eta hori ulertu behar dugu antzerkian. Eta nik klaseak ematen ditudanean beti esaten dut hori gara familia bat, gara talde bat eta behar dugu besteen laguntza, bestela zu bakarrik, osea ez dugu ezer lortzen, baina bueno, nik ere onartu nuen eta oso pozik geratu nintzen zen ni ere oso langilea naiz, oso langilea naiz, eta beti kriston konpromezu hartzen dut lan bakoitzarekin, osea, berdin zait ze lana, baina beti, eta gero ere aski exigentea naiz, aski gogorra batzuetan nire buruarekin,
Eta, bueno, azkenean, ez dakit, zuk ere jartzen dituzu hasiak eta hori lortzea, jo, oso polita da ere. Claro. Oso polita da, bai. Bai, bueno, azkenean lan horren fruituak ikusten dituzue, obra egiten duzuenean, ez? Baina horrelako sari bat baita ere da, pues eskerrik asko, ez? Azkenean baloratu duzuen lana eta esan duzun konpromesu hori, ez? Eta Hori da. Eta gehien bat eman dizuela aukera Espainia guztitik, ez? Joateko obrarekin, ez? Hori da, Eta hori da saririk handiena, ez? Saririk handiena, hori da, ze, karo, batzuetan, Nafarroako konpainiak ez ditugu aukera horiek, orduan, klaro, lortzea Euskal Herritik, Nafarratik ateratzea da nola ezakit logro bat, edo amets bat, eta ja bidaiatu dugu pila bat. Egon gara hori, Granadan, Malagan, gero Gironan ere, egon gara jaialdi batzuetan oso jaialdi polit batzuetan, Ibizan egon gara. Ibizan, ostras! Bai! Ze guai! Bai! Eta horrela gabiltza. Eta niri opari handiena izango zen, hori, obra hau ez hiltzea ja. Osea, baizik eta urte gehiago izatea, aukera gehiago ez. Osea, numenak bezala, vamos. Hori da, numenak bezala. Hemendik 10 urtetara etxe txikiena hori izatea, ez? Hori da. Hori da garrantzitsuena, azkenean, ez, egiten duzu lan bat, jartzen dituzu zure indar guztiak hor, eta gero, lan hori eginta gero, 5 saio izan, eta besterik ez, da pena bat. Eta zerbait ongi egina baldin badago, atera behar da. Eta ikusi behar da mundutik, ez? Osea, aukera hori oso garrantzitsua da. Egia da, dirudiela ez, batzutan, lehen esan duzu, ez? Egin barretugula gauza, tekstua ikasi egin, ez? Eta hori egin, ez da gizien bat aliz, pun, eta jazta, zakarrontzira beste berri bat, ez? Baina, klaro, horrelako prozesu bat, lasai egin duzuna, ez? Zuregatik asko jarri duzuna, ez pena merezi du, ez? Bai. Eta obra horretan gero egiten duzue horrelako elkarrizketa bat edo publikoarekin edo aurrekin edo egiten duzuenean. Bai. Ze, klaro, gaia potentea da eta igual... Oso obra ona da gero hori lantzeko, gero umerekin debate bat izateko eta hitz egiteko, eta beti eskaintzen dugu aukera hori, ez? Gero debate bat, osea, ziklo eskolar batzuetan sartu gara, orduan beti egiten dugu, eskoletan lantzen dute guia didaktiko bat aurretik, eta gero joaten dira, eta hitz egiten dugu haiekin, eta egiten dugu hor. Eta izan duzue kasuren bat, non ezakit aurren bat edo horrelako zerbait bizi izan duen, edo ezagutu izan duen, eta izan duzue horrelako hori? Bai, neskatxa batek esan zuen, ez zait gustatu. Eta esan zuen, eta galdetu zioten, eta zergatik, zer nik bizi dut hori. Eta, klaro, geratzen zara, eske, hemen daude, horietako umeak, horietako esperientziak bizi dituztenak hemen daude. Ere, gure artean, gure eskoletan. Orduan, gauza horiek azaldu behar ditugu umei. Haiek ere hobetu ulertzeko eta bere lagunak ere... Bizi izan dutena, ez? Hobetu ulertzeko. Hobetu ulertzeko hori da. Baita ere klatxak ematen ditut eskola batzuetan, eta orain Ukrainiaren egoerarekin eta asko etorri dira Ukrainiatik kurtso erdian. Eta izan da oso kuriosoa gero antzerki saioetan nola antzeko zerbait bizi izan zuten ume horiek, ez? Kriston elkartasuna izan dutela haien artean, ez? Eta asko lagundu izan direla, ez? Eta horrelako obrak ere ematen dute, ez? Hori lantzeko eta aukera polita. Bai. Eta, bueno, antzerkia orokorrean, ez? Antzerkia aurrekin eta eskoletan oso tresna interesgarria da haientzat ere, ez? Noski, ez dut bakarrik etxerik txikena egin, osea, baizik eta ditut beste proiektu batzuk, osea, lan egiten dut konpainia desberdinekin, eta beste konpainietan ere landu ditugu gauza sozialak, eta izan ditut aukera gehiago, gero ere lantzeko gauza hori, eta egin nuen ere teatroforum. Bale. Konta eguzu pixka bat zer den teatroforum? Bueno, oso zaila da, ze izan zen oso esperientzia potentean niretzat, ze jaro, sartzen zara kriston mundu batean. Orduan,
oso esperientzia txikia izan zen, eta egin genuen institutu batean, eta matxismoari buruz zen, eta hori oso... Bueno, talde batekin egin nuen teknika bat zela, zuk egiten duzu estena bat eta gero haiendako bat sartzen da, eta... Estena aldatu dezake edo, ez? Hori da, estena aldatu dezake eta ateratzen ziren gauzak oso interesgarriak izan ziren. Eta orain dela 2 urte egin dut ere gauza bat, baina joaten ginen ONG batekin. Bale. Eta egiten genuen estena batzuk, eta gero ONG, bai ONG horrek zeukan zituen dinamika batzuk gero gauzak lantzeko eta hori. Bai. Bueno, igual horrekin ere errezago, batutan, ze, klaro, gero hori barrutik ere bideratzea batzutan izan daiteke nahiko kaineroa, depende ze gai, ateratzen diren. Eta indarkeria matxista, pues... Eta gero diferentzia konpainiarekin ere egin nuen obra bat, eta joaten ginen institutuetara psikologa batekin. Bale. Orduan egiten genuen antzezlana, eta gero psikologa sartzen zen, eta ziren hor lehenengo antzerkiari buruz hitz egiten, eta gero neskekin eta mutilekin hitz egiten, eta egon ziren kasu batzuk joaten zirela hori psikologarekin hitz egitera beraie... Bizitako, Bai. gauzei buruz. Eta hori ikusten duzunean esaten duzu, alde batetik ze guai, Osea, laguntzen duzu zerbaitetan ere antzerkiarekin. Ze batzutan, kostatzen zaigu identifikatzea edo benetan badirudi frogatu behar dugula, zertarako den garrantzitsua artea, zertarako diren garrantzitsua arte eszenikoak, eta azkenean gauza hauetan ikusten duzu, pues gauza hauetarako, emozioak lantzeko, bizipenak lantzeko. Noski baietz. Bai. Bueno, baina alde batetik gustatzen zait antzerki hori, baina beste aldetik ere egiten ditut oso gauz super divertigarriak, edo, aurten izan dut aukera egiteko klasiko bat, eta niretzat izan da oso esperientzia potentea ere, ze tokatu zaidan pertsonaia izan da oso interesgarria, bilatu ditut gauza berriak ere, ze normalean, igual izan ditut aukera gehiago egiteko pertsonai batzuk, ezakit... Xamurragoak edo... Eta tokatu zait, egin genuen... La Casa de Bernarda Alba. La Casa de Bernarda Alba, hori da, Cardo Film produktorearekin, eta Fermin Kariñena izan zen zuzendaria, eta egia esan, oso polita izan da niretzat aukera hori izatea, eta oportunitate hori izatea, oso pertsonai desberdin egitea, Claro, martirio zinen zu, Martirio. Jartzen zaizuia aurpegia, Jartzen zaizuia martirio aurpegia, entzuten etxerik txikien eta orain jartzen zara horrela ja. Hori da. Baina bai, gustatu zait pila bat egitea hori ere, Claro, beste gauza batzu bilatzea, Hori da. Aukera hori izatea ere, bai. Eta orain egingo zuzue Herriberriko festivalean, Bai, joango gara. Baduzue ja data edo oraindik Bai, 19 izango da. Uztailaren 19. Uztailaren 19, hor egonen gara. Osea, que... Gainera Lakaban, Lakaban. Ze askotan batzutan badaude, ez dakit, badirudi, Nafarroko konpainiak batzutan gustatzen dela, hor Lakaban egotea, Eta, aurrekoan baita ere Amiko ere egon zen hor, eta orain zuek? Bai. Ni ere, hori, esaten duzun bezala, egin genituen gauzatxo batzuk txikiak, mikroteatro edo alako zerbait, baina izan genuen lehenengo aukera, etxerik txikienarekin egin genuen ere. Etxerik txikien egin Herriberriko festivalan? Bai, Lakaban ere egin genuen, eta izan zen, Claro, eske lekua oso polita da, Bai, orduan orain ere beste aukera bat izatea hori da, Nafarroko antzerki konpainia bat hor izatea berriz, hori oso polita da ere, bai. Badira beste batzuk ere Lakaban, orain ezakitez dut gogoratzen, baina, Horretan asko zarete, desente zarete, Zenbat aktore zarete hor La Casa de Bernarda Alban, pilo bat zarete. Gaude, 9 emakume hor. Bai. 9. Eta horregatik ere oso prozesu polita izan da. Zegon gara, 9 emakume nafartarrak,
elkarrekin lan egiten, eta hori da oso polita ere, ez? Hori lortzea oso zaila da. Gero salmenta ere oso zaila da. Baina, bueno, begira, daude hor, Marta Juaniz, Montse Zabalza, Maria, osea, eta ikasi dut ere ikusten pila bat, ez? Claro. Osea, oso oportunitate polita izan da ikasteko ere. Bai. Eta etorkizunera begira, zertan ari zara orain? Ari zara zerbait esku artean, edo nola ikusten duzu zure burua, edo zeretan? Bueno, badakizuenez, itxaso zu ere zara aktoresa. Bai. Eta iraila guztietan gaude hor. Egia da, abismo batean, ez? Al borde del precipicio, eta urte bakoitzak ekartzen ditu bere gauzak. Orduan, momentuz, urte hau oso polita eta oso ona izan da, antzerkiaz bizitzen naiz, eta hori da niretzat amets bat. Orduan, hurrengo urtean, ez dakit, baina nik uste dut jarraituko naizela mundu horretan, ze aurten ikasi ditut obra asko, tekstu asko, montatu ditut gauzatxo txiki batzuk ere, hurrengo urterako egiteko, eta espero dut, sorte hori izatea ere, eta ez dakit. Baina esaten bauzu etorkizunari begiratzen eta hori gustatuko litzaidake ere, nire gauza bat egitea. Bale. Ez dakit, egin nahi dut omenaldi bat nire amonei. Bale. Bai, eta ja nire ordenagailuan sartzen ari naiz gauzatxoak. Baina, igual ez dut egiten inoiz. Inoiz ez, baina pentsat, horretarako denbora edo? Gustatuko litzaidake zerbait nirea egitea. Igual ez dakit ezertarako niretzat bakarrik. Baina hor nabil ere nire buruan daukat zerbait eta irakurtzen dudanean edo, ja daukat hori zerbait piztuta, zerbait polita egiteko ez dakit noiz, igual hemendik 10 urtetara edo ez dakit noiz, baina nirea ez edo... Eta ideia hori noiz sortu zen? Covidaren guzti honengatik edo ez zuen zertan, ze jende asko esan du, ez? Covidaren egoera guztia, ez? Sormean bombilla edo, ez? Piztarazi... Bagian, bai. Ze Covidaren momentu horretan, apuntatu nintzen dramaturgia ikastaro batera, eta inoiz, osea, nik irakurri asko. Claro, zu antzezlea zara, ez badirudi ez antzezlea zara eta badakizula guztia egin, oina ez, antzezlea zarenean ez dakizu idazten, printzipioz. Hori da, ez dakit idazten, printzipioz eta bai. Orduan, saiotu nintzen, zerbait egiten, ze ere gero txikiekin gidoiak egiten dituzu, eta batzuetan ja saltxa horietan... Beste tresna bat eukitzeko. Hori da, beste tresna bat eukitzeko. Eta hasi nintzen, eta gustatu zitzaidan pila bat. Osea, ez naiz momentuz gai ikusten nire burua obra bat irakurtzeko, osea, idazteko, baina dramaturgia ez da bakarrik idaztea. Claro. Baizik eta beste hizkuntza batzuk daude antzerki batean. Osea, dago musika hizkuntza, dago ere antzerki fisikoa, objektuen bidaia, osea, daude ingrediente asko ez, antzerki lan bat egiteko eta sortzeko eta imaginatzeko. Eta nik imaginazioa daukat pila bat. Eta nik ikusten naiz aski kreatiboa naizela, ez dakit, osea, eta ideiak ditut pila bat. Eta gauza bat hartzen dudanean, sartzen naiz pila bat, eta nire burua doa, pa. Gero hori materializatzea ez dakit erraza izango den, ala ez dut uste. Baina, bai? Baina horretan zaude. Bai, horretan nago. Oraindik ez nahiz hasi, orain beste gauza batzuetan nabil, baina... Baina baduzu hor, buruan. Gustatuko litzaidak gutxienez oportunitate bat ematea horri. Nik uste seguro izango duzula azkenean, ez? Esan duzuna, igual zuretzat, ez, igual, baina... Bai. Baina ja loturak hor ditut ideia batzuk Ja, azten direla hor... Hori da. Blup, ez? Hori da. Eta aktoresa moduan nola definituko zinateke? Ez? Ze energia pilo bat duzu, ez? Bai. Orduan, hori da zure gauzarik onena edo nola definitzen zara? Agian da nire gauzarik onena, baina batzuetan arazo bat da. Zeren
energia hori bideratzea zaila da ere, ez? Orduan batzuetan jakin behar duzu nola kudeatu, bai. Bai. Oso aktiboa naiz, esaten duzu bezala bai berrepikatzen naiz, baina oso energia ona daukat, oso langilea naiz, oso ez dakit. Konprometitua naiz, bai. Sartzen ba naiz gauza batetan, dena ematen dut, bai. Eta gero, bueno, ez dakit zen izango zen nire buruz hitz egitea kostatzen zait pila bat, ez? Guztioi, garen zaigu. Ze oso irekia naiz, baina gero oso lotxatia naiz. Claro, hori baita ere da temazo bat, ez? Meloi bat irekitzearena, porque badirudi aktoreak beti direla oso irekiak eta ez dutela lotxarik, ez? Baina gero bai lotxa badugula, ez? Adibez, zenbat kostatu zait zu telebistara ekartzea. La leche! Badakizu, niri elkarrizketa bat egitea kostatzen zait pila bat, eski zerditan nago, ez dakit zergatik, baina, karo, antzerkia egiten hasten zarenean, ez dakit ni, batzuetan nago hor, atera baino lehen eta pentsatzen, zergatik sartzen zara movida hauetan. Noiz pentsatu duzu, zergatik... Ez dut atera nahi, ez? Ez dut atera nahi, oso urduri jatzen, ez? Energia hori urduritasuna batzuetan da, eta baina gero sartzen zara, eta ja zaude zure munduan, zaude konzentratuta zure pertsonaian, baina gero elkarrizketa bat egiten ez zara pertsonai bat, zara zu. Eta ni naiz askilotxatea, egoera batzuetan, eta oso sentsiblea naiz, nire buruarekin aski gogorra naiz ere, orduan gero dago beste alde hori, hor dagoela. Interesgarria da baita ere hau, jendeak entzutea eta ikustea, ez? Gero badirudi hori, jendea ez du sinesten, baina zu aktorea zara edo, ez? Eta ez duzu zertan lotxa izan behar horretarako, ez? Baina bai. Bai eta asko. Eta beldurrak, itxaso, beldurrak. Zenik, igual, momentu batean, igual ere da nire koraza horrela izatea, ez? Osea, hain saltxeroa, hain... Bueno, da nire esentzia ere. Baina, claro. Baina gero ere daukat beste pertsona bat hor, eta hori, lan batekin hasten naizenean, beldurraskoa agertzen zaizkit, eta... Oroitzen naiz, aurten izan dugu plazerra elkarrekin lan egiteko, eta oroitzen naiz zenuenean, ni tekstu gutxi daukan pertsonai bat. Bai. Latu nintzen horrela, bai, ze asko gozatzen zait, tekstua ondo, eta ikusi zintudan hor, beldur horrekin, esan nuen, ostras, ez? Bai. Hainbeste esperientzia duen pertsona bat, ez? Hainbeste gauza egin dituen pertsona, eta... Batzuetan lanagatik ere, ze zaude movida askotan, eta azkenean ere niri kostatzen zait memorizatzea pila bat. Ni naiz superimprovisadora. Eta gero memorizatzea arrajatabla kostatzen zait, baina ikasten duzu. Eta hori oso aktibitate ona da zure bururako ere. Hori, gero 60 piko urte ditugun esango dugu, antzerkiak lagun da. Baina ni ere euskaldun berri naiz. Orduan, euskarazko gauzetan sartzen naizenean oso gogorra naiz nire buruarekin. Eta dena egin nahi dut superperfecto, hitz egin nahi dut dena superperfecto, eta daukat klik hori superpiztuta, eta batzuetan, hori ere, beldurtzen zait, ez? Horrek ere beldurtzen zait, ez? Ze, bale, venga, ingo dugu hau, eta nik, igual orain hartuko dut bat tekstu gutxiarekin, ez daki, ze kostatuko zait gehiago, eta nire gauza kostatzen zaizkit, noski baiet. Osea, antzerkia, aktorea izatea, ez da erraza. Eta niretzat gutxienez, tekstu bat harrapatzen duzunean, da konpromezu bat. Eta landu egin behar duzu. Eta serio egin behar duzu. Osea, beste... profesio... Enantzera, ez? Hori da. Inkluso, esango nuke ez, askotan hitz egin dugu honetaz, ez? Oporrak, ez? Eta oporrak, eta beti erabaten duzu testu hau, beste testu hau ikasteko, ostra, ez, oporrak dira, ez? Batzutan, asko gustatzen zaigunez egiten duguna, ez? Zaila da muga horiek jartzea, ez? Eta baita ere, gizartearen, edo gizarteak artearekin daukan, bueno, pues... prekarietate egoera hau edo, ez du laguntzen, ez? Da orduan,
batzutan hartzen dugu lan gehiegi eta gero ez dakigu mugak jartzen, ez? Hau da nire denbora librea, ez? Eta ez dut zertan lan egin behar, ez? Bai. Kostatzen zaigu pila bat. Kostatzen zaigu pila bat itxaso. Arrazoia duzu jakizu, osea, eske nire 15 egun horiek, oporretako 15 egun horiek lortzeko, osea, urteak pasa ditut, esateko, mesedez, konpainia desberdin bestei ez, esateko, mesedez, zaindu nire 15 egun, ze behar ditut, ze bestela gero, hori, esaten duzun bezala, karo, hasten zara ruleta batean edo bukle batean, eta harrapatzen duzu dena, eta etortzen da tren bat, eta esaten duzu, jo, eske ez baldin badut harrapatzen. Agian gero irailean, ez? Agian gero irailean ez dut lanik izango, orduan, harrapatu, osea, badirudi, harrapatu behar dituzula, pasatzen diren aukera guztiak, eta daukagu motxila hori, aktoreak, eta bueno, pixkanaka ikasten goaz, ez? Eta esaten, behar ditugu lanak hartu, baina behar dugu gure denbora hori deskonektatzeko, gure burua zaintzeko, gure bihotza zaintzeko, gure jendea zaintzeko, ez? Eta gure denbora izateko, osea, oso garrantzitsua da. Ze batzuetan esaten dute, que bien vivís, joder, que bien vivís, osea, ez dakizue batzuetan, batean, hilabete batean, 4 proposamen, eta zu hor, beldurtuta, zeinek hartuko ditudan, zeinek ez, gero agenda konposatzeko ere, konpainia desberdinetan lan egiten duzunean, ez? Lan egiten duzunean ere zaila da, ze hori batzuetan data koinziditzen dute, bai. Hori, orduan, Eta gero hori ez, igual hilabete berean lau eta hurrengo hilabetean ezerrez. Eta hori baitere kudeatzea ez bakarrik diruarengatik baizik eta ere mentalki ere, ez? Ze estres hori daukagunean, hemen, eta gero bapaten, bum! Bai. Eta gainera batutan ez dakigu gelditzen. Ez. Ze badaramagu, ez, horrela suzili bat bezala gora, eta gero jeizterakoan, ostra, eta zer, ez? Era abismo hori nabari dugu eta antxietatea ez, baita ere gelditzearen kontuarekin, ez? Kriston bertigo bat sartzen zaigu, ez, gorputzean, bai, pentsatzen dugu ezakit gaudela desertu batean, ez dakit non, edo bai, baina pasatzen da. Osea, nik bizi dut hori, sensazio hori, ez? Orain, como un superabismo, esaten duzun bezala, eta orain zer egingo dut, ezer egin gabe, eta nik bukle horretan egon naiz, osea, aktorea izan baino lehen, ni nengoen ludoteka batean, klaseak ematen, gero asteburu guztietan tabernetan, osea, eta denborarik gabe, orduan, sartzen zara hortan eta ez duzu inoiz bukatzen, eta batzuetan esaten duzu kostatzen da, baina nik uste dut ja lortu dudala, batzuetan ezakit zu jartzea hor, zure aurrean, eta ikustea hori, eta esatea, lasai, geldi, ze bestela osasuna beharrezkoa da, ze bestela ezin duzu jarraitu gero zure gauzekin, ez baldin baduzu zure osasuna zaintzen. Zaintzen, hori da. Orduan. Puntu honetatik pasatuko gara beste puntu positiboago batera. Ze aurreko gonbidatuak utzi du galdera bat hor zuretzat, hor behan daukazu, hartu ezazu, irakurri nahi baduzu. Zein izan da zure disiplina artistikoek eman dizun esperientziarik politena? Hori da, zure disiplina artistikoak, ez? Azkenean hemen arte eszeniko buruz egiten dugu, baina zure kasuan antzerkia. Begira, gauza bati buruz hitz egingo dizut. Ez naiz bakarrik aktorea, ni naiz dantzaria ere. De hecho, gaur daukazu gero emanaldi bat. Hori da, horregatik dago. Flamenka bezala. Nik maite dut dantza. Eta nik uste dut izan dela nire amets frustratu. Bueno, ez dago frustratua ze bazaude hor. Horregatik, baina betidanik amestu dut dantzaria izaten. Osea, betidanik eta betidanik gustatu zait. Baina txikitan, orain Altsasun dago kriston dantza eskola polit bat, eta afizio asko dago orain. Baina lehen ez egon hainbeste aukerarik herri batean, eta
Ba ez nintzen sartu, egin nuen gimnasia ritmikoa, egin duten ez dakit zenbat urte futbitoa, baina antzerki eskolan sartu nintzenean, Ezagutu zenuen horbait? hori da, ezagutu nuen dantza garaikidea, bai. Dantza garaikidea Bekirekin, Beki Segel, hori da. Bai. Eta hasi nintzen hor, eta eski niretzat da medizina bat, osasuna, da poza, da deskonektatzeko modu izugarri bat dantza. Eski benetan, gustatzen zait pila bat, eta jarraitu dut hortik, jarraitu dut urte. Osea, egon naiz Bekirekin, egon naiz Altsasun Irantzu Gonzalezen eskolan, egon naiz Carmen Larrantzekin, egon naiz Itxaso fuera del eje pertsona batekin, orain nago... Nafarroako dantza eskolan, ez? Orain nago Nafarroako dantza eskolan, oso talde polit batean, eta gustatzen zait, baina pila bat, Osea, que igual dantza deskubritzea izan da gauzarik politena zuretzat, ez? Bai. Pertsonaki barentzat. Bai. Ba begira Itxaso, berriz jaioko banitz, dantzaria izango nintzen. Bai, Bai, nik uste dut baietz. Orain joango nintzen eskola batera, ordu pila bat Eta ematera. horretara hau bete Bai, eske flipatzen zait, osea, gustatuko litzaidake klasikoa egitea, afrikano egitea, flamenkoa egitea, eske gainera ikusten dudanean, egon nintzen orain dela gutxi Nafarroako dantza eskolako muestran, eta eske emozionatuta atera nintzen. Eske negar egiten dut ikusten, dantza ikusten. Eta ebiz, amiko... Bai. Historio hori... Txorita jonen transitos, edo. Bai. Antzerki hori ere, antzerki dantza mota hori ere, gustatzen zait pila bat. Eta aldudan bakoitzean, Saiatzen zara horretan. saiatzen naiz ere, nik ere, nire moduan, Tresnekin, eta? nire tresnekin dantza sartzen. Pues ez Edo dago. dantza moduko... Pues ez duzu zertan berriro jaio behar, Ja, Osea, bueno. badugu denbora. Bai, egia da. Gazteak gara, badugu denbora, gainera aktoreak eta badugu denbora, eta garantza garaikidean ere gorputz eta din guztiak ere sartzen dira, ez? Bai, bainera Bekirekin begira, nasten Hori da. ginen dantzariak eta aktoreak. Aktoreak, hori da. Hola, nasteko gure disiplinak, Claro. Orduan, vamos. Primera, ze polita. Bai. Ba, orain da zure txanda klariona hartzeko, Bai. galdera hau horratzeko, Bai. eta norbaitentzat, urrengo gonbidaturentzat, zuk galdera bat usteko. Vale. Orain zuzenean? Orain zuzenean. Ai, amaz, ez aia! A ber. Hau ez nizun esan, ze bestela, igual, esaten zenian ez zinela etorri behar. A ber. Izan daiteke ere zer jantzen nuen atzo, Ez du zertan ezer sakona izan behar. Ja. Baina jakin dezazun, arte eszenikoekin lotura izango duela pertsona horrek. Vale. Ai, ezakit Itxaso. Zuna berriro jaioko bazina egiten duzuna. Egingo zenuke. Primeran. Ba, listo. Primeran, hor utzi, Vale. eta horrengo gonbidatuak izango du hor zure sorpresa. Vale. Eta ja bukatzeko normalean gonbidatuek ekartzen dute zerbait. Vale. Baina gaurkoan nik emango dizut zerbait. Ah, bai? Etortzeagatik, gertu zaidalako pilo bat, eta nagoelako superpozik zu hemen egoteaz, eta esperientzia hau izateaz. Espero dut oso zaila ez bihurtu izana, ez? Ondo gontzara, gustora Zurekin gontzara. Itxaso beti oso gustora Vale. nago eta oso polita izan da. Posten naiz. Bai, benetan, eskerrik asko. Azkenean ausartu naiz eta, bueno, jazta, egin dugu. Ba, ekarri dizut nire jardineko arroxa bat pixkat xamurtu egin zaitze. Azkenean eguzkiagatik eta, baina zuretzat oso ondo usan Oe, eskerrik asko, Itxaso! Ezin gara mugitu Gara baina. mugitu. Mila esker, zeopari polita. Etortzeagatik. Bueno, mila Eta esker. disfrutatu gaurko dantza saioa. Noski baietz. Zuri dedikatuko izut. Ole! Claro. Zer ondo, eba. Vale, Ba, asko zaindu sorteon proiektu guztietan, vale. eta egonen gara. Vale, ba berdin Itxaso. Vale?